Enpresaberria bidarten, Izarbel Langunean, Sofia Genetics deitzen da, eta zuzendari nagusia, Jurgi Camblo Angeluarra, Seaskako ikastoletako ikasle ohia. Sofia Genetics da enpresa bat kombinatzen duena osasuneko informazioak eta algoritmika, ordan, inteligentzia artifiziala, eta gure lana da, nahi baduzu, ospitalean laguntzera, pazienten hobeki diagnostikatzeko. Eta hasi dugu aktibitate hori dato nahiko berezi batzuen inguruan, baina gero ezta garrantzitsuago bilakatzen direna, gure DNA-ren datoen inguruan. Joan, ospitalek DNA-ren informazioa produzitzen dute paziente bat diagnostikatu behar dutelarik adibidez minbiziaz edo bihotzeko minaz, eta datoiek produzitatu eta geroago gure plataforma teknologian sartzen dituzte eta gure algoritmikoak kalkulatzen dituzte medikuen laguntzeko hartzen erabaki hoberena. Urtean mundu osoan 15 milioi lagunei diagnostikatzen zaie minbizia, datuak biltzea, trukatzea eta elkarlanean aritzea beharrezkoa iduritu zitzaion Jurgi Cambloni. Ohartu nintzen nire lankideekin hain ezagutza ederrak eta nahi baduzu jakintza kolektiboak sortzen altziren datuak kombinatuz. Bioinformatikaz aipatzen dugu gure arlo berezian, eta orduan duela orain 7 urte, gari horretan Oxforden nintzen Inglaterran, ebe gogoa ukan nuen nahi bali maduz joaitera ikerketa akademiko mundutik, nun kriston esperientzia ukan nuen, mundu egiazko mundura, eta nahi baduzu kapazitate horiek, jakintza esperientzia hori erabiltzera pazienten eta jendeen laguntzeko ospitaleen atzetik. 60 herrialdetako 450 erietxek bat egin dute Sofia Genetics enpresak landu duen plataformarekin, Frantzian 50 ospitalek eta baita Iruñea, Donostia, Basurto eta Gurutzeta berme osoa dago pazientiei buruzko informazioa ez dela hedatzen. Gaur egun badugu santza izugarri Europan, bada erreglementazio berri bat, oso untxa diskribitzen duena nola individuen datoak eta pazienten datoak erabilia izan behar diren. Joan, normalki individuek ukan behar dute kontrola horien datoen gain, eta gure kasuan hasteko askotan kontrol hori maite dute ospitaleri. Horrek erran nahi baitu, gure plataforman datoiek erabilia izaiten aldirela bakarrik, automatikoki, ospitalak egin digun galdezketaren erantzuteko, erran nahi baita, haien laguntzera pazienteen hobeki diagnostikatzera. Gaur egun 160 langile biltzen ditu Sofia Genetics enpresak bereziki Suitzan, 7 informatikalari Lapurdin eta laster 31 lankide izanen dira. Enpresa pribatua, baina egiazko zerbitzu publikoa eskaintzen duena.